Badira sentsazio gozoak, gaziak eta baita gazi gozoak ere. Asteazkena da eta luze geratzen da oraindik asteburua heldu arte. Meser de Montre, ordu erdiko saio bikaina prestatu dizuegu eta. Kontu gazi gozo eta hitz egiten hasita Euskal Herriko bertso txapelketa datorkit burura. Izan ere, bertso txapelketa ederra da, oso polita da, baina adi puntuaketak datozenean. Gozoki izan Espainiar Estatuko gobernuak eskainitako laguntzak, kulturaz gozatzeko. Kexatu egiten gara, laguntzarik ez dauzkagunean, eta laguntzak eskaintzen dizkigutenean, Walapopetik saltzen ditugu sarrerak. Beraz, ez daukagu aitzakiarik kulturaz ez gozatzeko. Eta gaur horregatik, zinearen zatian, atalean, irati filme euskaldunaren inguruan arituko gara, Kepa Errasti aktorearekin. Kultur ostegunak, Danbaka, Durangoko azoka eta saioarekin amaitzeko, Aretxabaletar musikari gazte bat etorriko zaigu platora elkarrizketatzera. Beraz, guztia prest dugu eta saioa amaiera heldu baino lehen hasi egin beharko gara. Beraz, has gaitezen, ongi etorri! Aitor Mendiluze atera da garai asteburuan Durangoko Landako gunean jokatutako bertso txapelketako final aurrekoen lehenengo faseko azken saioan. Azken aurreko final aurrekoetan ez bezala gizonek hartu duzuten holtza, baina finaritu zen saioa Alkaiza Nafarroako bertsolari txapelduna saioari ikuspuntu feminista txertatzen. Final aurrekoen lehenengo itzuli amaituta, gutxiego falta da Maialen Lujanbiorekin batera finalean kantatuko duten bertsolarien izenak ezagutzeko. Puntuaketek oso goitik josuten eta Aitor Bizkarraren bertso saioa azpimarratu zuten bertso frikiek sare sozialetan. Ganbarako laneko azkenengo bertsoa entzungo dugu. Hasieretan beti ala zen, zu negarti, zu ez baiti, bizkarratzetik besoa pasa, ta eusten nizun galaiki, pelikuletan ikasitako jokamoldei jarraiki, ezkaren zerbait erakustea, tokatu zaigu zenbaiti, gaur negarrez nago maiti. Zure falta daukat baiki, zalantzan nago malkoak kendu, eta animoa jaiki, edo aula naizela onartu, ta den hautsetik eraiki. Edo aula naizela onartu, ta den hautsetik eraiki. Ai, maiti, kulturaz gozatzeko eskubidea eta horretarako baldintzen sorrera aldarrikatu izan da azken urtetan Espainiar Estatuan, baina batez ere Espainiar Estatuko Euskal lau probintzietan. Horri erantzun asmoz, oinarrizko erraztasunak jartzeko laguntza batzuk antolatu ditu Espainiako gobernuak, baina kulturara bideratzeko baino gazte askok beraien poltsikoa betetzeko baliatu izan dute. Joan den irailean, Espainiar Estatuko presidenteak publizitate iragarki bat atera zuen kultura bonu baten eskaera sustatzeko. Si cuando tengan 18 años sean mayores de edad, les daremos, si se aprueban estos presupuestos, 400 euros para la compra de libros o para el consumo de cualquier tipo de actividad artística, escénica, como pueda ser el teatro, como pueda ser el cine, como pueda ser la danza, la música. Gaur egun, bideoak 200.000 biztaratze baino gehiago ditu YouTubeen, eta badirudi 400 euro horiek Wallapopera zuzenean joateko grina pizten zaiela gazte batzuei. Telesaiak, komikeak eta batez ere bideojokoak salmenta webgune hau zutan jarri dute. Gobernuaren bonuarekin lortu izana onartzen duten aitorpenekin batera. Wallapopen saltzeko moduari buruzko interneteko bilaketak 143an handitu dira estatuan azken asteetan.
gobernuak argi aitortu du ekintza hauek delitu gisa zigortu daitezkela. Bertso txapelketako sarrerak agortuta daude guztiz, baina agian egin dezakezu saiakera Wallappetik lortzen saiatzeko, baina ez baduzu lortzen ere asteburu horretan eskaintza kultural handia izango da Euskal Herrian barrena izan ere. Atortxu, Euskal Preso eta Idazlarien aldeko musika jaialdia ospatuko da Atarrabian abenduaren 17an eta baita Ertzainak talde mitikoaren amaierako kontzertuak. Baina horren aurretik abendua hasieran estanda egingo du Durangoko azokak. Durangoko azokak bere ohiko formatua berreskuratuko du, 57. edizioan. Abenduaren 7tik 11 antolatu da, estanda lelopean. Eta aurrez aurreko salmentaz gain, online dendari ere eutxiko dio. Eta Durangoko azokak bezala badu zer ospatua Euskal Zinemak ere. Izan ere, Irati filma estrenatu berri dute, hainbat zinemetan. Guk ez dugu ikusteko aukerarik izan, baina ikusi dutenek balorazio bikaina egin diote. Gu, bertako aktore batekin izan gara, Kepa Errastirekin hain zuzen ere. Euskal mendibaso eta urek izkutatzen dituzten kondairak irakurri eta entzun ditugu maiz. Haien ilustrazio eta irudiak gure kulturaren aztarnak besterik ez dira. Baina, zer pasatzen da hauek pantaila handietara leku aldatzen ditugunean? Bueno, Kepa Errasti, zuk laster estrenatuko da Irati filman hartu oso parte, aktore moduen, Belasko pertsonaia interpretago zu. Zelakoa izen da pelikula honen filmatze prozesua? Gogorra izen da? Bueno, bai eta nik ez dut urtetzen gogorra izan dela esatia. Bai izan da produkzio aldetik oso gogorra, baina igual niretzako begira, baina igual ekipo teknikoantzako eta igual egun askotako rodaje euki da bien aktorientzako ni peuki ditut egun batzuk, baina nik esan digun tokabal jaten neurrixan nahiko rodaje erosoa toko jatela, baina gero produkzio aldetik bai izan da gogorra, azkenean lokalizazio desberdin askotan egon diezelako, lokalizazio naturalak danak. Aitak egin beharra bete du, Goentarren babesteko. Aita! Nik gabe, noizbait, zainduko duk Ibarra. Hitz eman egidak. Utiko, ular sendoa beharko du, Ibarti honi zaiteko. Trailerra ikusi dugu eta ikaragarria iruditu jaku, baina zuk ja pelikula ikusi zen da, zelan definituko zenuke zuk emaitza orokorra? Jo, nik uste dut emozio bat izan zen, emozio oso handia izan zen, batez be zelako sensazio bat, euskera solako gauzarik hemen ez dela egin, tamainu edo enbergadura olako produkziorik ez dela hemen egin, ikustia olako tamainuko edo produkzioko pelikula bat euskera zein ja, horrek emozio handia sortzen dau, eta gero nik uste dut oso pelikula ederra dela ikusteko. Generozko pelikula bada azkenean, fantastikoa da, eta nik uste dut igual gehiago aprezia alda hoiela genero hortako ikusliek edo genero hori gustatzen jakien ikusliek, batez be, baina uste dut oso pelikula ederra dela edo zeinek apreziatzeko eta gero irudi aldetik eta lainda politia asko eskartzen dela. Bueno, misterio hori edo aipatu oso, baina Euskal Herriko kultura, historia eta mitologia eukikogu pelikulan zier? Bai, eske batez be, historia ere agertzen da, baina batez be da euskal mitologiari omenaldi bat, eta Amalurrari omenaldi bat, eta Euskal Herriko mitologia hain lotuta dauenez hemengo lurrai bebai, nik uste dut horrei da nahi, sinismen horrei da nahi oso omenaldi ederra dela, eta hortan Paulek oso ondo jakin dauela plasmatzen, eta berak horri daukan maitasun edo aprezio hori pantailan bestaldian erakusten, ez? Eta nik uste dut horrek niri
horrek sortu behar ezin usten emoziorik haundixena. Eta igual gidoia irakurri nagoenean ez nintzen hain konstiente hortaz. Gero behin pelikula ikusita konturatu nintzen, ze omenaldi politia zen horri da noi, ez? Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen hilo basoak, iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantziene izena eta ezen oiz berriz aipa. Hamabi urtetako atxeden hartu ostean bueltan da Debagoineko musika taldeen lehiaketa. Bueltan da Danbaka. Asteburuan jokatu da 3. final aurrekoa Bergarako seminarisuan. 100 lagun bildu ziren kontzertu eta gozatzeko eta ostiralero bezala 4 talde igo ziren oholtzara. Horietako batekin hitz egiteko aukera izan genuen kontzertua hasi baino lehen. Bueno, lehenetako aukera politika ikusgarritasuna, holako ikusgarritasunako lehiaketaten parte hartzia, jente gehiago ezagutzeko, eskualdeko musika eta banda ezberdina ezagutzeko eta esperientzia politika. Bueno, egisa gogotzen nola, porque bintza seminarisuan inoiz jo, eta netako orduan estrenatoki berri bada joteko eta sentireko aparte, gogotzen hau baita aprobat beste lehiakidekin egoteko, jenteekin egoteko, eta aprobat girua ikusi eta disfrutatzen. Bueno, lehenetako... Bertan, parte hartutako hainbat eta hainbat musikari gustatuko litzaieke. Kultur ostegunak ekimenean parte hartzea. Ekimen hori ezagutzeko aleginean, Garazi Iglesias langidea bidali dugu Arrasateko gaztetxera. Imaginatu, zure herrian, ostegunero, gaueko 10:00 puntual, kulturaz gozatzeko aukera daukazula. Arrasateko gaztetxera etorri gara gaur, kulturekintza ezagutzera. Galdera horrek badauk erantzun bat baino gehiago, eta igual begibistakoena bada badala kultura sustatzeko asmuaz elkartzen garen jente talde bat, orokorrean eta gehien bat, ostegunetan eta Arrasteko gaztetxean ostegunero gaueko 10:00 kontzertuak antolatuz, baina ez bakarrik kontzertuak. Eta hortik haratau badabe, atzerau dauen beste erantzun bat, badala lagun talde bat, edo ezagun talde bat, badakoguna inkietude bat aman komunian, badala kultura sustatzekoa. Eta elkartzen garena horrei bide emuteko, herrixan antolatuta dauzen bestelako egitura batzutatik kanpo. Bueno, igual gure ezaugarri izan lehikena da, taldiak diferentiak dien neurrixan eta bakoitzak eskari ezberdinak hitz egituen, ez? Herriko talde hasi berri batek edo zetakek ez ditu baldintza berdinak behar eta ez dago eskari berdina egiten. Eta guk aldiz, kulturretik bada, berdintasuna eskaintzen dautzaguna taldiari. Talde guztiek baldintza berdinetan datoz, publikoak berdina ordaintzen dau, eta ordu berdinean itzen da eta beti talde bakarra. Orduan horrek guk baldintzak sortzen ditugunak badie taldeei berdintasunean erantzuteko, izan hasi berri edo urtetako ibilbidea dauken eta katxe bat dauken taldiari eskaintzen dautzaguna, uste dugulako horrek duintasuna emuten dutzela hasi berrixari eta hortan itzen dugu alegina. Eta guk eskainiko kultura presio on baten edo irisgarri baten, 7 eurotan, 10:00 hasiko garela puntual eta beranduenez 11:30 bukatu egula. Orduan, urrengo egunien goizez lanea doienak aitzakirik ez dauke etortzeko, ze telebistan urteten dien pelikulak berandua bakabetan die. Orduan, hoxe, gure aldetik hori.
ederra ekimena bainozki. Aurrez aipatu bezala gaur platoan musikari aretxabeletar bat izango dugu, Daniel Sarasua hain zuzen ere. Baina orain, iragarketarako tarte txiki bat egin behar dugu. Bera gara bueltan. Mundua zaindu eta gizartean murgildu. Entzuten duzuen hau da, nire Spotifyeko azkenengo abestia entzun dudana. Baina gaur egungo euskal gazteriak zer entzuten du, ze musika entzuten du. Datorrela bideoa. Kaixo, gaurkoan, arrasatera etorri gara, gaur egungo gazteriak zer entzuten duen jakiteko. Zein da entzun duzuen azken abestia? Nerea Notain Forlo Fertzainakena. Eta nerea Sudores Frios natos dago horre. Ba, nik uziot Donde están las gatas de Nicky Jam eta Daddy Yankee. Ni Antes de perderte de Duki. Ni No me digas nada de Quevedo. Ni Vista al mar de Quevedo. Ba, ez dakit, ikusikot. Saiatzen naiz Merina Gris. Don't Cry Guns N' Roses. La prendo batial. Me gustas tú, Manu Chao. A ver, gaur goizian Olat Salvadorren ez garengo. Many people suffer, Ruth Pride. Elkarrengatik Brigade Loko. Lagun Barnegu da. Kaleko iritziak jaso ditugu eta ez du inork oraindik gure gaurko gonbidatuaren musika entzuten du, ez dugu inor musika hori entzuten harrapatu, baina plataforma digitaletan oraindik musika publikatuta ez dagoelako. Egunon, Daniel Sarasua, eskerrik asko gure gonbidapena onartziarren. Ikusentzule batzuek ezagutuko zaituzte, badakigu Atxabaltako musikari gaztia zarela, baina ezagutzen ez duzun pertsona batendako, zelan aurkeztuko zeuke zure burua? Bueno, ez dakit ni Daniel naz, 21 urte dauko eta Atxabaltakoa naz, eta magisteritza ikasten nabilen arren nire afizio zaletasun bat da musika. Guzti da gatazko musika entzutia, guzti da gatazko abestia, gitarria jo, pianoa, eta gutxura bera hori, sare sozialetara zinditzen igotzen, eta baten batek igual ezagutuko nago, baina guen. Eta noiz hasi zinen musika munduan murgiltzen, zein izan zen zure musikarekiko lehenengoko kontaktua edo? Ez dakit, nik uste nahiko txikitatik, etxetik, amak abesten zoztan, nagoen nien zehazkan ez, eta gero ja familixan be elkartzen garen bakoitzien ez dakit, nahiko famili musikarixa da, edo elkartzen garen afaixak itxeko, eta halako mobidetan eta beti gabiltzen garen musikakin orduen txikitatik nik uste dute jaso dutela hori. Hori da, eta guk bezala norbaitek ezagutuko zintzuen gazteako berlehiaketan parte hartu zinulako eta gainera finalera heldu zinelako, ezta? Bai, egiz esan ez dakiten hauen espero, igo noen bidixua esan noen, enak isen be zuzenien
grabau biko nahuenik eta petzan nahuenik izango zela, zean aurreko urtien izen zan dana online, COVID-a gaitxik eta, bueno, ez dakit. Igo nauen apur bat asko pentsau barik eta azkenien pasan nintzen... Sorpresa. Hori da, pasan nintzen finalera eta hori naukon gainera, ez dakit, paniko eszeniko apur bat eduki izen dute betidanik eta ez dakit, izen zanetzat esperientzia superra berazgarri xa. Oin, ja, pasau gatoen ja, asko zuela saixau eta egotenaz, baina... Hori, oso berazgarri. Hasierako urduritasun horrek beti egoten di, ezta? Bai. Eta zelako esperientzia izan zen. Ikusten gabiz, bueno, igual tartetxo bat ikusiko, uste dut, finalean kantau zinuna bestixa, ezta? Bai, hori da. Ikustera purtxo bat. Kaixo, gaurkoan, arrasa... Festetan esnatuko bagina bihar dantzatuko genuke plazetan sekula santan ez bezala eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria azkenengoa bailitzan edota denetan lehenengoa zu zorionekoa gordetako ametsen kutsa irekia zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazen musu balarrunen zerura eroritakoen omenez Bilo bakamona ezagutzean lore bat jaioko aurrozan eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria azkenengoa bailitzan edota denetan lehenengoa zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten musu balarrunen garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Bueno, eta esan dugun bezala Danel, gonbidatu askok edo ikusentzule askok ezagutuko zaituzte gazteako coverlehiaketan parte hartu zenuelako beste askok agian TikToketik. Zen ere, kuskusatzen ibili gara, gustatzen zaigulako gonbidatuen sare sozialak eta perfilak begiratzea, eta 40.000 jarraitze dituzu ja TikToken. Bai, bueno, ez dakit, hasi nintzen hori, bai, igonamen behin bidixo bat ola sin más, pentsetan ikusiko zadela lagun batek, igual nera nahiak, onlo que sea, eta bizita batzuk eukizaren, eta zanen, bueno, noixien behin azpango naz igotzen, hasi nintzen igotzen, da, oine jendiak, ez dakit, jarraitzaile batzuk badukot, baina ez dakit, ez da, nik uste dut, jende, oza, ez dakit erresa dan, olako hainbeste jarraitzaile eukitzia edo, baina azkenien oso erresa da hori, botoi bate eman, segir, o like, o lo que sea, eta gero azkenien ez da berdina hori, edo, ez dakit, kontzertu batera fan, eta kontzertuen jendia eukitzia zuen zuten, edo, orduen, ez dakit, nahiko tranquil hartzen dute gai hori da, bueno, batzuk ikusten dabe, guztetan jakie eta postenaz, baina, bueno, listo. Hori, eta ez sentitzen da horren beste jentek zure lana ikustian eta bueno, eta gustatetan jakiela erakusten. Ez da beldurra purra sentitzen 40.000 pertsona zure atzetik dabitzela sensazio hori? Ba, ez dakit, ni nahiko lasai hartzen dut, ez dakit, niretzat ez da zenbaki bat, 40.000, ba. Ez dakit, esan dut moduen, ba, hori, azkenien oso erresa da jarraitzia pertsona batei sare sozialetan eta, baina, ez dakit, niri beguztetan jate konturatzea, ez dakit, nik guztetan jata bestia, eta baten batei guztetan jako zelan abesten duten, zeitzen duten, eta ez dakit, hori behazkenien... Bai,
Eta esan dizugu, egon garela zure perfilak begiratzen eta ikusi dugu bai, Moratekin abestu zinula behin Bartzelonan. Apur bat flipetan geratu gare, zelan izan zen esperientzia hori, nola sortu zen? Ni be flipetan geratu nintzen. Ez dakit, aukera aukin hauen, izabien dinamika bat, ez dakit, aukeratu izabien pertsona bat eurekin abesteko, eta gure izabien entzun, zelan abeste zen jendiak abeste hori. Eta nik zen, igo ingot, ez dut uste, sin más, zelan igotzen dituten biditxuak, aprobetxan noen abesti hori igotzeko, igo naben, eta idatzen zoztien, intereseta jaten, urrengo egunien fatia Bartzelonara, hartu naben autobusa, eta super... Tatuak da nahi ditute aurreko hastien, izan zen, ez dakit, bizitzako esperientzia ukiduten honena igual, eta ez dakit, hainbeste jenteen aurrien abestia, justo Moratekin aspalditxik jarraitzen ditutela, eta entzuten dut euren abestixak, eta super aberasgarria eta super ondo pasada. Eta igual, galdera konprometirua izango da eta purtsuat elkarrezketak egiten amaitzeko, baina nun ikusten duzu, nun irudikatzen duzu musika munduan zure burua etorkizun baten? Ez dakit, zaila da esatia, baina niri gustatuko jaten diskoren bat ataratzia, grabetia nik bakite, oingo saiatzenaz, nabil ikasten ni nire kabuz grabetan, ez dakit, profesional hau edo, baina da mundu bat gauza asko jakin bidenak eta hori perfekziona arte ez du gure sebe igotzia, eta ez dela kontratau baten bat, produktoren baten ganafan grabetako eta hori leike, baina ez da, lehenengo gustatuko jaten hori disko bat ataratzia, eta gero ja ikusiko, ez da dut espektatiba alturik be, baina, abeste pasetan da. Zondo poliki, hasi behar da bidea. Eta purtsu bat amaitzeko, zein badukotzu referenteren bat, gustoko jatzen toki batera iristia, zer inspiratzen zaitxu musika munduan momentu honetan? Bueno, ez dakit, referentiak asko esan nahik, ez dakit, euskal musikan eta gaur egun badabitz, ez dakit, bulegoen abestu dutena eta holako taldiak eta arreta deitzen doztie, eta gero Espainia mailan eta Dani Fernandez abeslarisa, ez dakit, ezagutuko zuen baina bada, netzat erreferente bat talde batetik urten zen, eta baina bera bakarrikin dau bere bidia, eta ez dakit, pila guztetak bere abestixak eta amestia gaitxik horra heltzia onde gongo zen, baina ez dakit. Eta aipatu duzu, etorkizun baten disko bat ataratzea gustoko jatzula, hasi zara komposatzen zure abestiak edo oingoz bertsioak bakarrik itxen ditut, baina oingoz niretzat. Zuretzat? Ni nire gelan sartuta, nire gitarriakin, pianuakin grabetan ditut, baina erakusteko moduen ondion ez dagoet ezebea, así que... Oso ondo, Daniel. Bueno, etorkizun baten aipatu dau Danielek, ez dakixela oso ondo nun irudikatzen dagoen musika munduan bere burua etorkizun hurbil baten, baina prestatu dozkuzu guretako zeo zer, ezta? Bai, bueno, pentsau dut, jendiak askotan eskatzen duzte abestu nauen gazteako berren abestu nahen abestixat, esan, hori abestuko zuet eta jazta. Oso ondo, eskerrik asko Daniel gure etortearen eta hain jator erantzutearen galderei. Zuei. Ointxe itxiko dutzugu faten gitarra afinatzera eta hotxa berotzera, beraz gure dozu bertara fan. Bai, fan. Eta zuei ikusentzulehoi eskerrik asko bertan izatearren. Esan bezala, Daniel Sarasuaren kantuakin utziko zaitxuztegu eta holan agurtuko saioa, gustora ibili garegu eta espero dut zueko bai gustoko izan dozuela. Hala bada, bixar bueltatuko gara, berri gehiagorekin. Eskerrik asko eta hurrengo arte. Beste urte zuabe, eta nork esango zuen, irailak 12 baten lorkituko inela, eta gauzak nola diren, iaztu nuen, nola baretzen nauten zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia zure Espainien uretan. Zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta ez ere ez da berdina, gure kantu gordinak
utxik daude, utxik daude zu gabe. Bai nork esango zuen, piztuen nuen zutan, erreko inela. Gauzak nola diren, iaztu nuen, nola baretzen nauten, zure begi berdeak. Zenbat oroitzen dudan, Durangoko festetan, goizeko argia, zure Espainien uretan. Zenbat aldatu diran, gauzak urte gutxitan, urrundu ginen eta ez ere da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude, utxik daude. Ez ere da berdina, gure kantu gordinak, utxik daude, utxik daude zu gabe. Saiatu naizen arren, saiatu naizen arren, ez dizut idatzi nahi beste. Saiatu naizen arren, saiatu naizen arren, ez da egunik zu faltan bota gabe. Ez ere da berdina, gure kantu gordinak, utxik